Irurogei bat langile, dozenatik gora edabide, 4.000 bazkide eta laguntzaile baino gehiago, 2.000.000 euroko aurrekontua. Urterik onenean, Nafarroako gobernuak 230.000 euroko diru laguntza eman die. Aurten 0 euro jasoko dute. Kolpea ez da izango neurri berekoa edabide guztientzat, baina batzuk kinka larrian izango dira. Esan erran irratira 107.9, bederatzi entzuten ari zarete. Diru laguntzen murrizketa, Nafarroko gobernuan aldetik ez dela oraingo kontua, baina bai, orain izango dela erabatekoa ematen du. Udalen aldetik ere badakiku, gero eta zailtasun gehiago dutela, ba, norbait, ekarpena egiteko. Ametsa Kultura Elkarteak bi proiektu ditu esku artean, Lunpe aldizkaria eta Esan Erran gratia. Orain arte, ba, biak eraman ditu bi langileekin, baina diru laguntzen murrizketaren ondorioz, ba, bi langileek ezin izango ditugu mantendu, eta Esan Erran irratia, ba, egingo genuke, ba, voluntarioen bitartez, automatizatzea eta, bueno, olako aukerak, ez? Edo hirugarren bat izango da, ba, beste irrati batzuekin konektatzea eta finantziazioak nola diren, batetik diru laguntzak daude, diru laguntzak publikoak. Gure kasuan, Nafarroko edabide bat izan da, Nafarroko gobernukoak, Jaurlaritzarenak eta udalenak. Bueno, badakigun Nafarroko gobernuarena ez dela datorriko, 110%-en azpitik da, Jaurlaritzaren ez dakigu zertan geldituko den, hau da, diru laguntzara biltzeko aukera izanen dugun edo ez dugun izanen. Eta udalek ere errekurso gehiegirik ez duten krisiak afektatzen du generalki, finantziazio propioaren aldetik ere publizitatea eta arpidetza dire, nagusiki. Arpidetzaren kasua, gutxika bada ere, gehitzen ari da, bajatu eginen da publizitate salmentak, hirugarren enpresendako egiten dituen diseinu lanetan, edo eta egiten dituen lan komertzial horietatik ere, bueno, ba, hornitzen alduelako, alako emergentzia egoeratarako, ba, ez dakit, larrialdi koltza bat izan. Buelta manen zaio, ez dut uste aldizkariak murriztapenik sufrituko duenik, ez da online zerbitzuak ere, ikusi beharko litzateke, egoera hau luzatuko baliz denboran, zer gertatuko zen. Urte zaila izanen da, gu gainera urte zailetatik heldu gara, bi urtez ez dugu izan edabideen diru laguntza, aurtengoan baita ere lizentziaren kontua dela eta Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza ere baera baten bestu izan delakotz. Hala eta guztiz ere, ja aurrikusia dugu eta urtea salbatuko da, batez ere langilei esker, koizpen bera aterako baitute, naiz eta ere batean egon. Bien bitartean espero dugu, alde batetik TDT-en lizentzi borroka horretan pausoak ematea eta lizentzia eskuratzea, ba bertze aldetik ikusi dugu jendeak mantendu egiten duela konfiantza edo laguntzeko gogoa edo alde batetik bai tokiko gauden telebistak elkarrekin lan egin beharko dugula eta bezaldetik bait ere gure eskualdean gauden edabideok ere elkarrekin lan egin beharko dugula eta laneko gogoa ikusten denez, ba, 2013-ra begira izarpen handia dugu. Ekonomiko handiarekin hasi da Biarritz Fundazioa, Guaixe eta Beleixe kudeatzen dituen fundazioa. Batetik, finantziabide propioak edo indartzea ez da, orain arte bezala, publizitatea dela batetik eta bestetik bazkide txartelaren proiektu hori, bestetik ere oso garrantzitsua jendeak hartu duen jarrera edo, ez? Herri mailan, sakanan, ba, hainbat eta hainbat kanpaina eta ekimen martxan jartzen ari direlako, ba, guri dirua emateko. Hemen, xorasi, nebatia, atzeno saioa. Aski larri da, zeren orain dela ja 25 urte onartutako euskaran lege horren baitan, euskara bultzatzeatik lanean nahi ziren edabideak bultzatu behar zirela, sustatu behar zirela, bai diruz, bai azpegituraz, eta beraz lege horren kontra eginen du garbiki. Gure aurrekontuaren baitan, ba, 10%-ekola suposa dezake,
Eta bertze izez ere ikusi behar bertze diru iturriek ere mantentzeko modurik baden, eta behar bada ez da zerbait estutziare suertatiko da den, suertatiko den edo ez, edo lan talde orain den bezala mantentzean alde lan egin dugu, ise bai ez, baina ikusiko, ezin segurtatu eta zer egin, ba, errezeta magikorik izanen den ez da iturritzen.